Seck y represento la Asociación Mango Senegal, un grupo de mujeres senegalesas que vivimos en Guipúzcoa. Somos mujeres diversas, cada uno de nosotros carga con historias distintas. Como mujeres africanas, sabemos que enfrentamos muchos tipos de violencia por ser mujeres, por ser negras y por ser migrantes. El machismo, el racismo y la xenofobia se cruzan en nuestros cuerpos, nuestras vidas. Por eso reclamamos que tenemos derecho de ser visibles en los espacios públicos sin que seamos algo exitoso. Tenemos derecho de que no son reduzca estos vértigos. Tenemos derecho de caminar por la calle sin que nos insulten. Tenemos derecho a que escuchen nuestras voces y a que nuestras opiniones sean tenidas en cuenta. Tenemos derecho de respetarlas como cualquier otra mujer de este territorio. Y no toleramos ningún tipo de discriminación ni racismo. El color de nuestra piel es diferente, pero aquí dentro del corazón somos iguales. Tenemos derecho a un salario digno. Nuestro trabajo doméstico, nuestro trabajo ciudadano debe ser reconocido y valorado económicamente por ser ciudadanas en pleno derecho. Tenemos derecho a que nuestros hijos, hijas, nuestras familias, tengamos una educación y una sanidad pública y gratuita. Igualmente, para algo pagamos los impuestos. Como nuestras hermanas vascas, tenemos derecho a una vida libre de violencia machista. Porque somos hijas de África, madre en Euskadi, hermanas de todas las mujeres que luchan por la igualdad y la diversidad. Muchas gracias. Muchas gracias por estar aquí hoy con nosotras. Gora África, Gora Ondaribi, Gora Senegal, Gora Sahara Libre, Gora Emapria, ¡vivan las mujeres! Egunon, eskerrik asko etortzeagatik egun honetara. Gaur, maiatzako 25, Afrika kontinenteari buruz hausnarketa sakon bat egiten hasiko naiz. Oso kontinente zabala da, eta geografiki askotarikoa izateaz gain, historian, kulturan eta potentzialen aberatsa da. Afrika gaur zen gizartea. Han hasi zen gizakiaren historia, eta gaur nazioarteko egun honetan ospatzen dugu jaso dugun herentzia hori. Mundu osoan eragin izan duen herentzia hori. Afrikaren historian erronka handiak izan dira. Besteak beste kolonialismoa, txirotasuna eta ezberdinkeria. Baina espiritu afrikarrak indar izugarri aldatu du. Erresilientzia, gaitasuna eta etorkizun hobea erakintzea nahia. Gaur egun hezkuntzan, teknologia eta garapen ekonomikoa aurrerapenak geratzen ari direla ikusten dugu. Kontinentea eraldatzen ari duen aurrerapena.
Afrikaren dibertsitatea da bere indargune nagusietako bat. 300.000 kultura desberdin baino gehiago ditugu. Beraien hizkuntzekin, tradizioekin, musikarekin, artekin eta guztiek Afrikaren panorama orokorra aberasten dute. Afrika kultura eta afroetorkien nazioarteko egunak urtarrilaren 24 ospatzen denak. Kulturanistasun hori zaindu eta sustatu behar dugula gogoratzen digu. Gaur gainera Afrikan oraindik dituen erronka ditugu gogoan. Kirotasuna, ezberdinketa eta onarizkoa zerbitzuen jaso ezin izatea. Baina ez dugu ikusmira bere ahulezietan jarriko. Baizik eta Afrikaren lorpenetan eta potentzialen Afrika kontinenteak biztanleria gaztea du, natur baliabide ugari eta hazkundea bultzatzea dugu gogo ekintzailea. Afrika Batasunak eta Afrikaren Batasunerako erakundeak 1973ko maiatzaren 25ean sortua. Afrikako herrialde erronka gainditzeko eta etorkizun komun bat sortzeko duten konpromisoaren eta batasunaren seinale dira. Afrikaren nazionarteko egun honetan berresten dugu garapen jasangarriako bidean. Afrikako herrialde alde egiteko dugun konpromisoa. Elkarrekin lan egin dugu, erronkei aurre egiteko, elkarrizketa eta lankidetza sustatzeko, eta kontinente bizi honen kultura eta ahalmen aniztasuna ospatzeko. Egun hau izan dadila ekintzarako dei bat, elkartasunen globalen garantziaren horregari, eta Afrikaren etorkizunerako itxaropen seinale bat. Afrika egun zoriontsua. Hola, buenos días a todos y a todas y gracias por estar aquí. Me llamo Viva, soy saharaui y me he crecido en España. Pero lo bueno que tenemos todos los africanos en común es ese fuerte vínculo con nuestras raíces, ese amor por nuestra cultura y nuestra historia que nos acompaña donde sea que vivamos. Egun on guztioi. Eskerrik asko gerturatu zaretenei, eskerrik asko bereziki holtza honetan zaudeten guztioi. Nazioarteko Afrikaren eguna ospatzen den honetan, gaur Hondarribian ere Afrikaren eguna ospatzen dugu. Mundu osoko kulturaniztasuna onartu eta baloratzeko unea. Hondarribian herrialde askotako pertsonak bizi gara. Bai senegaldarrak, kolonbiarrak, errumaniarrak, frantsesak, honduraskoak eta beste hainbeste lekutakoak ere. Hemen Hondarribian guztiok aberasten gaituzten ohiturak, bazkariak, hizkuntzak eta jaiak partekatzen ditugu. Terangak, abegi ona eta elkartasun adierazten duen hitz senegaldarrak, atsegin izatera eta elkarri laguntzera gonbidatzen gaitu. Herri honetako alkate naizen aldetik, hemen nago, ez dagozkidan hitzez jabetzeko, baizik eta gure herriko ateak irekitzeko. Eta Hondarribia aberazten dela onartzeko ere. Denbora luze egian, isilarazi edo ikusezin bihurtu diren ahotsak entzuten ditugunean. Afrikako emakumeek pairatzen duten arrazakeria ezin da banandu emakume izatetik. Ezta migratzaile pertsonak izatetik ere. Eta Hondarribian ez dugu jasango gorrotoaren diskurtsoa. Ez dugu jasango arrazakeria ere. Horregatik,
feminismo intersekzionalaren, dekolonialaren, multikulturalaren eta berdintasunezkoaren aldeko apustua egiten dugu gaur hemen. Garrantzitsua da ulertzea pertsona guztiok historia eta esperientzia desberdinak ditugula, baina desio komun bat, errespetuzko bizikidetza. Horregatik uste dugu horrelako jaialdiek, pertsona guztiek edozein jatorrikoak eskubide berdintasunean bizi ahal izateko leku bat eraikitzen laguntzen dutela. Euskaldunak, europarrak ere migratzaileak izan garela. Eta migratu izan dugunean, harrotasunez gure kulturak eraman ditugula bizitu izan garen toki haietara. Horrela gaur egun oraindik irauten dute bai Europaldean eta bai Amerikaldean euskal etxeak, eta harrotasunez defendatzen ditugun euskal etxeak diren heinean guk ere gure herrira etortzen diren gazte, emakume, gizonezkoak jasotzen ditugu eta beraien kultura gure herrian aberastasun dela ulertzen dugu.